ointxe etorriko da. Hasiko naiz lehenengo sarrera egiten eta salduz zergatik jarri dugun hau. Izugarrizko kasualidadea izan da, ez genekien alazanik ere ostiralera arte, baino mai hontan gauden hiruok Altsasukoak gara. Eta, bueno, Altsasukoak izanik, iruditzen zitzaigun garrantzitsua zala adieraztea, noski bagaudela ezagutza, software eta bizitza libre baten alde. Eta hemendik bidali nahi genien besarkada handi bat, hain momentu latzak pasatzen ari diren familia guzti horiei. Eta honekin batera aurkezten dizkizuet, Altsasuko Galder González, bera Wikipediako hezkuntza proiektuaren arduraduna da, eta Sagra Crespo, bera Donostiako berritzeguneko IKT arduraduna, eta gainera momentu honetan dabil hezkuntzan ere librezale taldean. Ez dira informatikariak, kasu honetan, baino bai informatikaren erabile sutsuak eta gauza asko dauzkate esateko hezkuntzan gertatzen denari buruz. Beraz, hitza emango diet beraiei. Zure aurkezpena Sagra. Bueno, nik hitz egin behar dizuet, hezkuntzan berritzegunean, mai honetara etorri naiz, partaidean naizelako bi taldetan, bat berritzegunean eta bestea hezkuntzan ere librezale taldean. Nik baino gehiago biletan, nik baino gehiago dakitenak badaude, dudarik ez, haientzat galderak gero, ez niretzat. Baina biletan daudenak nik eta beste bat gehiago, horrexagatik nago ni hemen, bai? Lehenengo zitzengo dizuet berritzegunearen inguruan zer diren ez ente hori zer dan, eta gero hezkuntzan ere librezale taldean zertan ari garen edo zer egiten dugun, bai? Berritzegunean, unibertsitatez kanpoko irakaskuntzaren inguruan ari gara, bai? Eta laguntzeko zentroak dira, bai? Gure lan arloak dira, berrikuntza, formazioa eta aholkularitza, bai ikastetxeei eta bai irakaslei, ez dugu lan egiten ikaslekin, bai? Zonaldeka antolatuta gaude, Euskal Herrian, Euskadin daude Gipuzkoan 6, Bizkaian 10 eta Araban 2, eta bertan, eta gero eta berritzegune nagusia. Zonaldeko berritzegune bakoitzean, bai, bertan ikusten ari zaretena da, taldean sortu diren, nire ustez, librezalen ere atera diren iritzi diferenteak, oso azkar doa, uste nuen mantxoago joango zala, baina, orduan azkar egin beharko dut. Zonaldeka lan egiten dugu berritzegunean eta berritzegune bakoitzean aholkulari diferenteak gaude. Alde batetik daude hezkuntza premia berezikoak, gero gaude etapakoak, lehen hezkuntzakoak eta bigarren hezkuntzakoak, eta gero bi lagun solte gaude normalkuntzaren inguruan eta IKT arduradunok. IKT arduradunon aholkularion zereginak dira fundamentalmente bi. Alde batetik heldutasun eredua, hau da ikastetxeen ziurtatzea zen maila teknologikoa duten, eta beste aldetik sare hezkuntza deialdia zabaltzea eta bultzatzea. Biletan, importantena irakasleen kompetentzia digitala lantzea da. Hau da, arlo horiek helaraztea eta ikastetxeetan aplikatzen ari dela ikustea. Arlo kompetentzia digitalean bi arlo aipatu nahi nituzke. Alde batetik edukiak sortzea, hau da, eta horrek suposatzen duen programak manejatzea eta aplikazioak
ekartzea, eta beste aldetik eduki digitalak eta segurtasuna, hau da zer dago horren atzean edo programak zertarako. Ez dago lotuta, gure postua ez dago lotuta teknologia ikasgaiarekin, da gehiago kompetentzia digitala. Bestalde, hezkuntzan ere librezale taldean banago, eta ikusten ari zarete hor bertan sortzen ari diren gure artean, sortzen ari diren iritziak eta historia sortu zen iraialdean edo blog pare batean sortu ziren, planteatu ziren kezkak. Hau da, gure ikasleak iristen dira DBH-era jakin gabe nola zer dagoen ordenagailu baten atzean. Badakite, Chrome erabili baldin badute, Chrome nola funtzionatzen duen, baina askoz gehiagorik ez. Eta gero bestaldetik ikastetxetan Google hartzen ari den nagusitasun osoa. Horren aurrean, kezka sortu zen, zer egiten ari gara, berezeroak sortzen ari gara, ze monopolio klase daukagun hor, erakundeak berez ze hausnartu du, ze iritzi hartu du horren inguruan, ditugun gailuak zaharkitzen ari dira eta hoiei nola ematen diegu irtenbidea, zer egin behar dugu, alde batean utzi edo berrerabili, nola. Euskararen presentzia non dago, programa asko erabiltzen ditugu gaztelania utziz eta ez daude itzulita, euskara ematen baldin badugu non gelditzen da hori. Talde honetan, Telegram talde honetan, eztabaidatu egin dugu eta, eztabaidatzen dugu, balio du proposamenak bidaltzeko, interesak adierazteko, ikusten ari zarete hor denetatik eta oso era nahasian, batzutan dira purrustadak, bestetan dira proposamen zehatzak eta bestetan taldeak. Ez gaude bakarrik ikasleak, gurasoak, informatikariak, nolabait komunitatea da eta iritzi desberdinak, Eta hemen gehien bat mugitu zen Durangorako eta horretarako triptiko bat, ez dakit atera edan ja diapositiba hori, ikusten duzu triptiko hau egin genuen eta eskola guztietara zabaltzea zen gure helburua. Eta hemen laburtzen dira ikastetxetan software librea erabiltzeko arrazoi batzuk. Hauen artean, kooperazioa bultzatzen duela, autonomia, gastuak aurrezteko ere balio duela, ikasteko grina bultzatzen duela, irudimena eta sormena hor daude, euskeraz bizi lehen esan dugun bezala, euskeratzeko aukera daukagulako, ikaslea gizarte digitalerako prestatzen dugulako eta herritar askeak egiten ditugulako. Nik nola uztartzen ditudan biak? Aldudan bezala, kontradizio handiak eragiten dizkit, gauza bada benetan nahi nukena eta beste gauza bada hor dagoena. Eta aipatu nahi nuke komunitatearen garrantzia. Hau da, hezkuntzan, eskolan gu gaude irakasleok, baina etxean eta etxean gurasoak zaudete, batzuk informatikariak, eta kalean denok gaude. Guk egiten dugun hori eredua da, guk elkarrekin lan egin beharko genuke, eta komunitatea, hau da, beste guztiok ere eskolan egiten dugunari lagundu edo eskatu beharrean esku bat eman aurrera egiteko. Eskerrik asko, Sara. Galder? Bueno, nik ez daukate, hola. Igual kendu ze bestela pixka despistante suertatzen da. Bueno, Euskal Wikilarien Kultur Elkartetik nator, dela elkarte bat 2016an sortu zena, bereziki Wikipediaren inguruko eta Wikipediaren inguruan dauden beste proiektu batzuk bultzatzeko. Eta iaztik, zehazki urte bat hasi ginela, hezkuntza programa bat egiten. Hau dator, refleksio batetik, eta da, Wikipedia da munduko 5. webunerik bizitatuena, eta norbaitek beste daturik badu esan dezala, baina euskarazko bizitatuena. Egunero 80.000 artikulu zerbitzatzen ditu euskaraz, Eta gainera badakigu, hezkuntzan asko erabiltzen dela, batez ere estadistikak ikusten baditugu, astelehenetik ostiralera askoz bizita gehiago dituelako, larun batean, eta eskola jai egunetan baino. Orduan, guk inferentzia hori egiten dugu, eskoletan erabiltzen da.
Ze gertatzen da, bueno, Wikipedia auzolanean eraikitzen dela, nahi duenak idazten du, eta ez gaude derrigortuta idaztea zehazki ikasleek behar dituzten gaien inguruan. Eta orduan gertatzen da, baditugula adibidez Alemaniako udalerri guztiak edo Irango Zugandien inguruko artikuluak, baina oso gaizki dagoela, adibidez, eguzki sistemakoa, orain dela kurtso hau hasi zen arte, ez zegoela nahikoa garatua, ez? Eta probableagoa da eguzki sistemari buruz informazioa bilatzea Alemaniako udalerri buruz baino. Orduan, gerta daiteke ez egotearen euskeraz, gaia, edo ez egotea euskeraz behar bezain ondo garatua, eta orduan bi gauza gertatzen dira, alde batetik ikasleek jotzen dute beste hizkuntza batera, eta bestetik ere euskararen beharrezkotasuna edo euskararen prestigioa geisten da. Honi buelta emateko proiektu bat planteatu ziguten Eusko Jaurlaritzatik, hizkuntza politika sailburuordetzatik, eta jarri genuen hezkuntza programa deitu dioguna. Basikoki izango litzatekeela goazen erabiltzera unibertsitatean ikasleek sortzen dituzten lanak daukagun zulo hori betetzeko. Egin genuena izan zen bigarren hezkuntzako kurrikuluma aztertu, atera 1000 gai atera nahi genituen eta 1700 gai atera genituen teorian 16 urteko batek jakin behar dituenak, eta 16 urtekoen gana joten garenean, zaten dute hori gezurra dela, hori guztia zutela ikasten, baina atera ditugu 1700 gai, eta orduan joten gara unibertsitatera, eta konbentzitzen ditugu irakasleak oso proiektu garrantzitsua dela, eta beraien ikaslei normalki eskatzen dieten lana, gero bukatzen duena artxibadoran, zango dugu horrela, lan hori publikatzea Wikipedian, eta orduan daukagu alde batetik ikasleek egiten dutenak zerbaiterako balio duenaren sentsazio ematen zaio, baina bestetik ere komunitate osoarentzat onuragarria dela. 4 hilabete honetan hasi gara horrela, aurrekoan egon ginen pixka bat probatzen, nola egingo genuen, 4 hilabete honetan hasi gara pixka masiboago, batez ere Euskal Herriko Unibertsitatean, batez ere, baina baita ere Deustuan eta Mondragon Unibertsitatean zerbait egin dugu. Eta parte hartu dute 800 bat ikaslek. Agian gehiago dira, ze ikasle askok talde lana egiten dute eta izen bakarra jartzen dute talde osoarentzat. Orduan, agian 900 dira, baina hortik ikusteko. Eta, falta dira oraindik batzuek lanak entregatzeko, baina gutxi gora bera 1 milioi bat hitz gehitu zaizkio Wikipedi. Da 102ko hazkundea. Liburu batean jarriko bagenu, segurazki 3.000 orrialde inguruko liburu bat izango litzateke. Horrela esan da ematen du asko, eta bada asko, baina guazen pentsatzera zenbat unibertsitate ikasle dauden, 40.000 inguru egongo dira Euskal Herrian, guztiak ez dute euskaraz ikasten hori edegia da, baina guazen pentsatzera 40.000 inguru, bakoitzak urtero ditu 10 bat ikasgai, hau da 40.000 ikasgai ikasle, eta ikasgai bakoitzan aurkeztu behar du lan bat, normalki 10 bat horrikoa, beraz 4 milioi orrialde sortzen eta deusezten dira urtero. Eta hau da printzipio ekonomiko bat. 4 milioi orrialde ari gara trituradorara sartzen publikatu beharrean. Esango diazue guztia ezin dela publikatu, baina goazen pentsatzera, hau Gorkari ikasi nion behin Paretonen legea, goazen pentsatzera 120 brillantea dela, oraindik ere izango genuke 1 milioi bat orrialde publikatzeko posible dena. Helburua ez da bakarrik Wikipedia beraztea, helburua da ere kompetentzia digital batzuk eskuratzea, eta ari gara ere eratzen ideia hau batez ere batxilergora. Wikipedian editatzen ez da bakarrik ikasten ikasi behar duzun gaiari buruz, tokatuz bazaizu ez dakit, Neptunori buruzko artikulu bat, Neptunori buruz ikasten duzu. Baina baita ere ikasten da elkarlana, ikasten da kompetentzia digital bat dela nola funtzionatzen duen publikazio sistema batek. Ikasten duzu zerbait nahiko interesgarria, eta da idazten, eta zertzen nahiko interesgarria, galtzen ari den ohitura bat ematen du, hau da, idazten modu formal batean. Eta nire ustez interesgarriena, eta da iturriak ezagutzen. Zeintzu diren iturriak, zer den libre, zer ez den libre, zergatik hau jarri dezakedan eta beste hau ez. Ikasle asko egiten dute, irudia non topatu duzu eta Googleen, baina nor da egilea,
hori nola jakin dezaket, zer den librea zer ez, eta horrek ematen du da kompetentzia digital bat garrantzitsua 21. menderako. Eta basikoki hori da egiten ari garena. Alfabetizazio bat Wikipediak nola funtzionatzen duen, wikiek nola funtzionatzen duten, lizentzia libreak zer diren, eduki libreak zer diren, eta ikasleek eta baita ere irakasleek, ze askotan dudak daude horrelako gauzekin, joaten dira pixka bat ikasten eta guztion artean auzolanean eraikitzen. Eta usten dut ja, horrela galderekin aberazten dugu. Nik galderatxo bat bientzako, nik uste dut buru jabetzarako bidean abiadurak garrantzia handia daukala. Oso azkar dijoan gizarte batean gaude murgilduta eta gauza askok beste patxara batez hartzeak eskatzen du. Nola ikusten duzuen, nola eragiten die zuen proiektu hauei abiadura honek? Nik uste dut abiadurak gainezka egiten digu, bai? Hor ikusten dugu gizartean eta gure ikasleak egiten ari direnak edo gaur egun eskura dituzten tresnak edo, bai? Eta guk ere horretan ez nahi baldin badugu zerbait egin behar dugu. Biderik errezena dagoena, egina dagoena hartu eta hori zabaldu. Beste bide batzuk hartu nahi baldin baditugu, LibreOfficeen bidea, LibreOffice barkatu, Ubunturen bidea edo beste bide batzuk hartu behar baldin baditugu denbora gehiago behar dugu. Gainera gure ikasle batzuek edo pazientziarik ez daukate, ikasi behar dute mantxoago juten edo beste erabatera edo beste tresna batzuk erabiltzen. Horri nik eskolan, nire seme alabak doazen eskolan esan izan dut. Pazientzia lantzeko daukaten sarea eta nola dabilen ikusita, pazientzia lantzeko oso tresna ona da. Baina zuk esan diezu, baina beste guraso guztiek seguruena ez kontrakoa esan diote. Nik uste dut ez dakit horra aipatzen dira asko, gizarte likidoak eta horrelako gauzak, eta, ni ziur naiz orain ikasleak ikasten ari diren gauza gehienak ez dutera ezertarako balioko hemendik 10 urtera edo hemendik 15 urtera, ze jarraitzen dugu pixka bat, datuak eta bar. Eta horregatik uste dut justo egiten ari garena horren kontra egiteko daukala aukera bat. Eta da, ze garrantzi daukan iturriek, iturriak jakitea, iturriak zer diren, nola eraikitzen den ikerketa bat, eta nora joan behar duzun, zer den bibliografia bat, Aurrekoan instituto batean geunden hau azaltzen, eta ikasleek esaten ziaten, beraiek kontziente zirela Wikipediaz dela fidagarria, edo nork idatzi du, eta nik arrazoi ematen diet, ez fiatu irakurtzen duzuen edo zein gauzaz, ez Wikipedian, ez beste inon, ez fiatu, baina beraiek esaten ziaten ez daukatela modurik jakiteko ea hori egia edo gezurra den, Eta orduan esan, liburutegira joan zaitezkete, eta izan zen, nola joango naiz liburutegira, Eta nik uste hori dela garrantzitsuena, hau da, jakitea ea testu bat, ea irakurri duzun albiste bat, ea Twitterren sartzen den bulo bat, edo Facebooken sartzen den, edo zein gauza, edo, hor lehen ikusi dugu bideoa eta bideos relazionados, hor eskubian agertzen ziren, eta jakita bideo hori gezurra edo egia den, hori da munduan dagoen gauzari garrantzitsuena, Gero beste gauza bada, hori nola filtratzen duzun, eta zer egiten duzun, baina hor sakontzea, eta jakitea agian parrafo bat idazteko behar duzula 3 liburu irakurri, hori baino garrantzitsuagorik ezaki dagoen, Eta askotan zentratzen gara kontrakoan, eta da, 20 horriko lan bat egin behar duzu, orduan egingo duana da copy-paste, ze logikoa da, 20 horri alde idatzi behar ditut. Eta ez dakit hortik, hau da, guazen reflexionatzera, guazen esaldia ea ongi dagoen eta ea moldatu dezakegun ikustera, hortik jo dezakegun horretara. Oso garrantziz, oso interesgarria eta hor kokatzea eta abiadura hoietan ondo pentsatzea garrantzitsua da. Nik euki ditut aurten ikasleak Wikipedian editatzen eta egia esan
ez digu eman astirik ez beraiei, ez niri gauzak ondo dauden argitzeko, orduan denbora gehiago beharko dugu eta jarriko gara, patxaraz. Bestalde, jakin nahiko genuke ea instituzioek zer nolako eragina daukaten prozesu guzti hauetan. Eta ea instituzioek benetan parte hartu dezaketen burujabetzarako bide honetan hezkuntzaren eremuan. Instituzioek eragina izan dezakete politika garbi bat markatuz, bai? Aukera batzuk egiten, eskoletara iristen den materiala aukeratzen denean, adibidez, bai? Eta gero bidea erresten zenbait plan aurrera eramateko, bai? Murrizketak direla eta gero eta baliabide edo giza baliabide gutxiago daude, orduan ahal daukagunarekin moldatu behar gara, bai? Bigarren hezkuntzan, bai, diapraktikoaz, bigarren hezkuntzan informatikako irakasleak daude bertan, eta orduan errezagoa da gauza batzuk egitea, baina lehen hezkuntzan gauden irakasleok maisu maiztuak gara. Iristen garen punturaino, orduan datorkigunarekin horrekin moldatzen gara eta horretara joaten gara. Baldin badago saltzeroren bat, orduan gai izango da aruntzago joateko, baina bestela, hortxe. Bai, bestalde, gu geu, ni neu, instituzioa naizen aldetik berritzegune batean lan egiten dudanez, aukera daukat eskola guztiekin hitz egiteko eta eredu diferenteak aurkezteko. Berriro ere, arazo berdina daukat, bigarren hezkuntza errezagoa egiten zait gauza batzuk aurkeztea eta lehen hezkuntzan aldeiz oso komplikatua iruditzen zait. Bueno, nik hemen normalki esan barko nukena da bai, instituzioek Creative Commons erabili dezakete eta edukiak askatu eta bar, baina ez nahi sortik joango, ze hori evidentzia bat da. Eta da, joango naiz beste bide pixka bat arraroago batetik. Unibertsitateetan, itzuli naiz unibertsitatera, hau azaltzera, Wikipedia azaltzera eta bar, eta gauza harrigarria gertatzen dira, ez? Adibidez, unibertsitateko ordenagailutan ezin da Xuxen instalatu. Ze, karo, behar duzu baimen bat. Eta baimen hori lortzeko, nork eman behar dizu, eskatu behar da ez dakin. Burokrazia bat daukazu, zerbait simplerako, dela Xuxen instalatzea. Ez ezagun hitz egin, zure ordenagailua euskaraz egotea, edo bilatzaile euskaraz egotea. Ikastolen elkartea Chromebookak erabiltzen hasi da. Ez dut ulertzen, bai? Esan diete, ikastolen elkartearekin egon nintzen bildut, ez dut ulertzen, baina, hori aparte. Instituzio publikoetako ordenagailuak daude software privatiboarekin gaztelaniaz konfiguratuta. Eta zerbait oso simplea, baina esango dizuet datu bezala. Igandero dago herri txiki inferno handi programa ETB-en, bai? Eta hori ikusten duten guztiak euskaldunak dira, ze ETB baten ematen dute. Eta beraien mugikorrarekin bilatzen dute informazioa herriari buruz, eta orduan iristen dira Wikipediara. Eta euskarazko Wikipedian, igandero artikulu hori bizitatuna da herri txikiko herria, bai? Baina gaztelaniazko Wikipedian 8 aldiz ikustaldi gehiago ditu. Horrek zer esan nahi du, beraien softwarea gaztelaniaz konfiguratuta dagoela, bai? Eta pertsona batek, norbanako batek eduki dezake bere softwarea nahi duen hizkuntzan, baina instituzio batek dagoena ordaintzen softwareak euskaratzeko, pribatiboak eta libreak. Dagoena ordaintzen ordenagailu publikoak edukitzagatik unibertsitatean. Dagoena ordaintzen edukiak euskaraz izateagatik. Dagoena ordaintzen guri Wikipediako programa bat egiteko, bai? Eta aldi berean ez duena bultzatzen hori guztia ikustea, iruditzen zait, da plan ekonomikorik txarrena. Gastatzea diru asko gero erabiliko ez den zerbaitetan. Orduan, instituzioek asko egin dezakete. Azteko, beraiek bultzatzen dituzten programak derrigor asko egiten. Bai? Hau da, hau egongo da euskaraz, egongo da software librearekin, ordenagailuan bakarrik erabili daiteke hau, eta gainera bizitatzen duzunean, bizitatu behar duzu defektuz euskaraz, ze Google konfiguratuko dizut euskaraz ordenagailuan. Eta hori erabaki politiko bat da, unibertsitateko adibidez ikateko arduradunek ejekutatu ezaketenak, ezakit, esango dut horren burrada bat. Egun batean, baina igual dira 40 egun, bai? Jartzea fakultate guztietako ordenagailuak euskaraz. Uste dut asteazken ero berritzen dituzten ordenagailuak, bai? Orduan da, hor egitenena, asteazken bat dedikatzea horretara. Eta
Karo, eskatu genezake, bueno, eta aparte, eduki guztiak askatu, eta aparte diru gehiago eman, eta aparte, baina gutxienez egiten duzuna ikustarazi. Nik uste dut hortik ja, baukagula zerbait. Bai, puntu garrantzitsuak aipatu dituzue. Nik uste dut, zuk esan dituzun gauza batzuen arira, ez, bueltatzen garela ere berriz ere abiadura hoietara. Nola ikusten duzue, ikusi, aipatu dituzue, zer egiten dituzten gaizki edo ze arazo dauden hor, Jesus, trabatu egin naiz. Aipatu dituzue, nolako eragina daukan, hori gobernutik eta egiten diren gauzak edo egiten ez direnak, nola eman diezaiokegu buelta, nola lortu dezakegu hezkuntzatik, naiz eta halako indarrik ez eduki edo ez jaso gainetik, azpitikan nola lortu dezakegu nolabait iristea eta gauzatxo horiek aldatzen joatea. Ez da erresa, irakasle baten bizitza eta nahiko estresatua da ja berez, beste saltxatan sartu gabe, baina nik uste dut azkenean behar dela ideiak garbi dituen norbait hor baldin badago ikastetxe batean, eta nahikoa da irakasle edo, izango nuke guraso taldea, baina ez nuke nahi, bai? Batzuk baldin badaude ideiak garbi dituztenak asko egin dezakete, bai? Besteak arrastratu egiten dute, bai? Azkenean gure kolektiboa nahiko errez, mugitzen da norbaitek egiten badu zerbait eta oso ongi ateratzen bazaio hori egingo du, bai? Bile ereduak eta bestek zer egiten duten jartzen dugu orduan. IKT dinamizatzaile bat baldin badugu zentro batean eta kapaz baldin bada aldaketa txiki batzuk egiteko, horiek bere ala zabalduko dira zentroan. Hori argi daukat. Nik horrekin badaukat larritzen nauen gauza bat, ez? Norbaitek zerbait egiten baldin badu eta ondo funtzionatzen baldin badu aurrera aterako da. Baina horrek traba handia suposatzen du. Zeren aldez aurretik zerbait egitera zoazenean pentsatu behar duzu ondo aterako dela, eta hori oso zaila da. Eta da, hain zuzen ere, hezkuntzan gertatzen den gauza bat, ez ni unibertsitatean askotan nabaritzen dut, ikasleak ez daudela prest faiatzeko, ez daudela prest gauzak gaizki ateratzeko, eta hori da zerbait txiki-txikitatik erakutsi beharko geniekela, ez? Ikasi egiten dugula gauzak gaizki eginez. Bai, dudarik ez, hori ikaslekin egin beharko genukeen zerbait, bai? Eta ikaslek probatu behar duten zerbait. Ni ari nintzen gehiago esaten klaustro batean dauden irakasleen artean, bai? Jendeak ez du denborarik edo irakasleok ez dugu denbora askorik ibiltzeko edo pazientzia gutxi. Kontutan izan hil lehen hezkuntzako irakaslea naizela, maistra naiz. Ez dugu pazientziarik honetarako gainera, ikaslekin oso gutxi lan egin beharko dugu, orduan gehienetan izaten da goitik eta torkigun zerbait egin behar duguna eta horrela atera behar gara, bai? Horrekin. Ikaslekin, gelara joaten garenean, irakasle bati ematen badiozu zerbait, hau horrela da, eraman txasuta ikusi, probatuko du, eta, ikasleek egingo dute faiatu da, ez? Baina hori ez da bakarrik informatikan edo gai batean landuko, hori landu behar da orotara, ez da, bai, pazientziaren kontua beste ez da bakarrik ordenagailun aurrean. Gauza gehienak dira azkenean digitalizazioak edo egin behar duena da lagundu bidean, ez? Baino beste guztia da azpian dagoena. Hezkuntzaren tresna orokorrak dira lehenago daudenak horren aurretik. Hori da. Ni, maila pertsonalean zer egin daiteken eta lortzen dugun eta jendeak kontzientziatuta eta baina ni honetan nahiko estatalista naiz, eta hau da, gauza batzuk goiti bera inposatu behar dira, eta punto, bai?
Eta gainera ezin duzu eztabaidatu. Osea, horrela da. Egin behar dugu horrela eta hau da neurri bat hartu duguna. Ze bestela egongo gara urteak eta urteak, hori, bueno, voluntarismoarekin egin daitezke gauza asko eta egin ditugu eta herri honek erakutsi du egin daitezkela, bai, baina muga batzuk baditu ere. Eta muga da nik esaten izudana. Oso pozik nago aurten Wikipedian egin duguna, 48 irakasle, baina zenbat irakasle daude HUn eta zenbat orrialde sortzen dira, bai? Nola egiten dugu, benetan, edukia izateko, sortzen dugun hori izateko guztientzat. Nola egiten dugu guztiek jakiteko idazten, bai? Hori da politika orokor bat. Hau da, izan dezaket oso irakasle ona, zerbait buruan sartzen didana, eta jo, ze ondo, eta gogoratuko dena bizitza osorako, irakasle honekin zenbat ikasi nuen, bai? Baina hortik haratago joan behar da. Eta, adibidez, berritzegunean egon ginean hau aurkezten ez, zegoen keja bat, berritzeguneko pertsona batzuen aldetik, klaro, eske Wikipediarekin gertatzen da, ikaslei eskatzen diegula lan bat, eta kopia-pega egiten dute, bai? Eta da, baina orduan arazozuk daukazu. Eskatzen diozulako zerbait kopia-pega egin dezakena, bai? Hau da, ikasleak ez dira tontoak, ikasleak badakite hor dagoela edukia. Eskatu behar diozuna da beste ariketa bat. Eta beste ariketa hori eskatzea, irakasle batek imaginatu dezake, baina egon behar da agindu bat, bai? Horrela egingo dugu, formatuko ditugu irakasleak gauza hauek egiteko, ze bestela, hori, mendik 15 urtera, jarraituko du irakasleak urtero eskatzen, bazakit, Cervantesi buruzko lan bat, nor zen, hau, bai, egina dago. Nik unibertsitatean erabilitut aurreko urteetako lanak, beste norbaitenak, ze berdina askatzen zuen. Baina Edurnek galdetu duena, ez da izan, osea, goitik begin daitekela, bai, baizik eta beretik zer egin dezakegun. Bai, orduan, idazten eta bestelako trebeziak lantzen, por supuesto, bai. Beste kontutxo bada ere bada, gurasoak ere hortzo detela, nik gurasoen aldetik presio handia jasotzen dugu irakasleok kontu guztietarako. Orduan, nik orain hemen da zaudeten gurasoei esango nizueke kontuz egiten duzuen presio horrekin edo, ondo juteko ez hartzeko. Aizu, zergatik nire ikasleek, nire seme-alabek zergatik ez dute hau egiten. Eskaini laguntza, ez eskatu, bale? Jasota eskaera hori. Bueno, ez dakit, zaizkit iristen ari bai azkeneko bat iritsi zait hemen galdera bat publikotik. Buru jabetza teknologikoaz ari garela, ez genituzke mastodon bezalako sare sozial libre eta banatuak bultzatu behar, han ere ari naiz, IEB 2018-ren jarraipena egiten. Kontua da, inbeste gauza daukagula hor eskura, ez? Bueno, kasu batzuetan, librea eta irekia dan hori, guzti hori, dagoen guztia ezagutzea zaila da. Leheno komentatzen genuen abiadura horren arira, ez da, inbeste gauza sortzen da, egunean, tresna guztiekin egunean egotea komplikatua dela. Eta bestalde, batzutan, software libreak eskaintzen diguna batzutan ez da nahikoa guk behar dugunerako. Gaur adibidez, hau streaming bidez helarazi ahal izateko, konturatuko zineten segurazkona hor Windows daukagula, bertatik jasotzen direlako aurkezpenak eta, bueno, esaten genuena, pixkanaka iritsi behar dugu tresna guztiak eskura izatea eta libreak izatea, bai. Beste galderarik dago, publikotik norbaitek zer komentatu nahi du. Bai, mikrofonoa piztu eta bota. Egunon, hezkuntza eta teknologia. Azken urte honetan, akordio zabal bat eginda hezkuntzaren inguruan ikasi kudeatua, hainbat eragile, pertsona, aditu, pedagogo, psikopedagogo, pedagogo zain, pedagogo tzale, bakizu zenbat bit eskaini izkioten teknologia berriei? Do you know what is it? Zero, hau da, buru jabetzaz beteten zaigu ahoa, eta etorkizunaz, da Euskal Herriaz, da hizkuntza oso importantea da, eta ez diogu
segundo bat eskaintzen honi mitin txiki honetatik aparte. Eta urtero edo 2 urte egiten dugu mitin hau, eta urten hezkuntza landuko dugu, burujabetza landuko dugu, baina gero gauzak erabakitzen dituzten lekuetan, gauzak egosten diren lekuetan, ez dauka presentzia tematika honek. Kronbuka izan behar zen bataila bat Euskal Herrian, ikastetxeari delako, irakasleentzat errezena da, eta orain irakasle batek esaten dugu, gurasoak mesedez ez presionatu. Gurasoak gutxi presionatzen dugu, oso gutxi. Ze erabakitzen diren guneetatik ateratzen dira, erabaki edo aholkatu edo parte hartu edo lagundu ezaken jendea, eta gerota jende gutxiagok erabakiten du, eta gerota gehiago erabakiten dute enpresek. Erresten dutelako, bidea erresten dute, hau da, gobernuarentzat, unibertsitatearentzat, errezena azpikontrata bat egitea da. Pligoa ere, ia beraiek egiten diete enpresek. Prest daudelako hori egiteko. Eta orduan, ez dago buru jabetzari parte hartzerik gabe. Eta buru jabetza azkenean da, erabakitzea. Erabakitzeko gaitasuna izatea. Eta ez badugu horretaz hitz egiten, oso ondo ongo dira gaurko aurkezpen guztiak. Baina propaganda hutsa da, ze gero, eragiteko lekuetan ez dugu inziditzen. Ez zaigu usten, hau da, ikusten baduzue eskola kontseilua bezalako webgune bat, eta hor daude eragile guztiak. Gai hau ez dago. Hau da, hezkuntza planetik oso aparte dago. Daude, gai honek sortzen dituen kezkak, cyberbullying, dana txarra. Tolan zer ingo dugu? Bueno, partida bat Wikipediari, partida bat besteari, ikasketa, hitzaldia, formazioa, eta zoratzen dituzte irakasleak formazio gehiago, da programa gehiago, eta software gehiago, eta gaia hor dago, eta gaia pasatzen doa, eta IEB, ez da gizenbagarren edizioan doa, baina aurrerapenak? Hau da, zenbat proiektu hon daude gaur gainean, mai gainean, esateko, hemendik bateko eskoletara eta hau da bidea, edo hau da eredugarria. Edo jartzen dugu helburu bezala inziditzea, edo ongora beti, demoak aurkezten. Respetu guztiarekin. Pues ados. Horrela jarraitzen dugu, eragin behar da, erabakiak hartzen diren tokietan, eta inziditu arlo horietan, bai? Ados. Bai, nik, orkezko horregatik lehen esaten nuen oso estatu zalean nintzela horretan, hau da, gauzak erabaki behar direlako, bai, eta... Baina, ni beti gora erabakitzearen aldekoa naiz, zure kontra, esan dut. Eskoletan dago erabaki gunea nahi badugu, inziditzeko gunea. Informatika gelan, gela bakoitzean, arbel digital bakoitzean, agintzen diren etxerako lanetan, horretan dago eragiteko gunea, Hor dago ikastetxearen autonomia eta ikastetxe bakoitzak erabakitzen du zer egin edo zer ez egin, baina baliabideak ere horretarako badaude eta formazioa ere horretarako badago, bai? Nik uste dut goitik ere etorri beharko litzateke nolabaiteko laguntza ez izateko denok presioa talde hor lanean ari den talde horren kontra edo talde horren gainean eta elkarlan gehiago momentu hontan ezin da, goitik beste erabakirik etortzen ez denean eta horrela dagoen bitartean. Esaten nuen hori, goitik horregatik, bai, hau da, ikastetxeik Chromebooka ez da torkio beraiek ikastetxeak erabaki duelako, baizik eta goitik esan diotelako hori erabili behar dutela. Eta hor bataia, adibidez ikastolen elkartean ala da, bai, ikastolen elkarteak orokorrean erabaki du, eta hor orduan bataia leku bakar batean egin dezakezu, bai. Nahiko korapilotxoa da, ze maila guztietan ez da modu berdinean egiten, baina ni horregatik uste dut inziditu behar dugun horretan dela nola egiten dugun herri honetan dagoen jakintza guztia eta herri honetan sortzen den eduki guztia jende guztiaren esku jartzeko modu eraginkorrenean. Eta ez dut uste hori ikastetxe bakar batetik egin daitekenik. Nahiz eta ikastetxe bakar batek egin dezakeen kriston ekarpena. Daude ikastetxeak egite dituztenak oso ekarpen handiak, baina dira, ez dakit nola esamolde bat egongo da, ez? Baina fruitu bakarra, bai? Lore bat oso ondo, baina beste modu batzuetaz ere egin behar dugu. Ze hori, esan dizudan lehen,
lehen esan dizuet, zuzen ezin dela errez instalatu unibertsitateko ordenagailuetan, bai? Eta horrek eragiten du gauza bat, eta da euskarazko ikasleek, adibidez, nola guztia etortzen zaien azpimarratuta gorriz, ze, karo, ez dute zuzen, eta orduan dena etortzen zaie gaztelania izango balitz bezala, ez dirak eskatzen zuzen daukatenean ere gorriz azpimarratuta dagoena ondo edo gaizki dagoen, eta orduan geroz eta okerrago idazten dugu. Baina, erabaki hori, bai, hau da, pertsona batek nik instalatuta dauka zuzen, eta irakasle asko ezagutzen ditut instalatuta daukatenean, baina da borroka pertsonal bat, eta kontrara izan marko litzateke, bai, defektuzko zerbait. Ez dakit hor, badaki dagoela tesi, antitesi eta gauza hauek eta alde batetik eta bestetik, baina hor uste du badaudela eragiteko lekuak. Bueno, puntu interesgarri batetara iritsi gara, eta zorionez, honi buruz hitz egiten jarraitzeko aukera izango dugu arratsaldeko saretzeguneetan, eta hor bai aukera izango dugu zehazteko zein uste dugun guk dela aurrera jarraitzeko bidea. Beste galdera bat daukagoan? Bitu, nik nahi nuke alusio bat eginez. Bueno, ni ama bezala eta pres gara programako irakasle bezala, garatuz pres gara, hor badagakoa irakasleek bertan formatzeko aukera daukealako. Eta esango dizut, zuk esaten oso ez presionatu, lagundu. Bueno, ni nire eskolak, nire umeak dauden eskolan organo gorenan sartu naiz, nire bizitzaren eiko estresatue bada ere, eta sartu naiz, nik bere sisteman sinisten dotelako. Ez naiz oso zalea esateko, eske gobernuak egiten du, eske ez dakizerk egiten du, nik nire etxeko kalea garbitzen saiatuko naiz, eta hola badena gure etxeko kalea garbitu ezkeo, akaso herri hori garbia izanen da, herrik garbitzen baldin baditugu, akaso provintzia hori garbi izanen da, eta hola, agian garbitzen joango gadena, ez? Bueno, hori da nire pentsamoldea. Kuestioa da, nik organo goreneko bileran entzunun Chromebookak sartuko ziela DBH-en. Berriz zango dizuet, biume dauzketor sartuta. Eta orduan, presupuestoa atera zituzten, ezta? Atera zuten olako PowerPoint bat, eta esan zuten, familia bakoitzeri eskatuko zaio 200 euroko diru laguntza bat, baldin eta ez badute subentzio hori edo eskatzen eta barrez. Eta gero jarri zuten, 30 euroko gastua dago hileko mantenuan. Eta nik gaur bezala, esku altxanun da sanun, zer da mantenu hoi? Ez? Bueno, urduritasuna. Erantzunik ez. Hau da, landu gabeko gai bat da. Nere eskolan Chromebookak sartu diaia, bai? Eta gaur da egune, nik ez dutena eduki nere eskolako irakasle bakar bat ere. Eta ni badakit ez dakitela Google Drive logeatzen zanen, gero Googleen ere logeatuta zaudela, hori irikita gelditzen dela, ez die konturatzen, beraiek ez dakite, eta ez dien ere eskutik pasa, eta ni naiz horren formatzailea. Eta kezka sortzen dit, eta nik korreo bat idatzi nun, zuzendaritzara, eta sanien, aizuen, nik material piloa dauket, nire interes pertsonalangatik, jasoko duzue mesedez, nire umeek erabildezaten, bai? Nik ez dut erantzuni jaso gaindik. Berriz esango dizut, ni ere estresatuta bizi naiz, baina badauketolako kontzientzia bat. Organo gorenak ez ditentzun, eta ni partaidea naiz. Eta presaz egon, ze irakasle horiek eta zuzendari horiek 5 eta 4 joan inbertzuten. Igual etzien kontziente nik ere joan bernula. Baina haiginela makina batzuk sartzen eskoletan, non irakasle horiek ez dakiten erabiltzen. Neri kezka sortzen dit horrek. Eta hori ez zait iruditzen gobernun kuestio bat denik. Hori iruditzen zait ardura kontu bat dela. Eta norberak ardura hartu behar dula. Eta beti pelota zuera ez du lain behar. Eta nik nire ardura hartu behar dut. Eta ni izango banitz tornilloak iten ditun persona bat, tornilloak dien ere ardura. Baina eske ni maistra banaiz, umeak dien ere ardura. Gure geroa eraikitzen nahi naiz, oso ardura fuertea da. Eta txoke oso fuertea da niretzat ikusteak gaur egun arbeletan daon ardura falta. Eta nik esango dut hemen eta leku guztitan. Ni nator eskola batetik non bokaziozko irakaslek erakutsi zitean. Berdintzun lauterdik izan edo 5/4 gutxi. Nik ez banun entenditu nahi esplikatu ingo zitean. Eta gero joan nintzen instituto batea eta kriston suerte eukinun berriz, egitazko maistro eta maistrak eukin itun. Eta gero unibertsitatera joan nintzen, eta ez nahi zai pelota iten, baten bat badauta hor.
Eta bokaziozkoak borroka batzuk ziren, zeuden sistemak eguneratzen, haiek ere nekatuta zeuden, Eta ordu pile basartzen zituzten hor, eta nik eredu hori hartu dut. Barkatu, Barkatu moztea. Bai, ez da, hori da esan nahi niona zen, pues, ardura hartu behar dula norberak. Nik gauzatxo bat esan nahi nuke, hor joan zarenetik, eta ez da kontra da komplementatzeko, eta da, kurrikuluma aztertu dugunez jakiteko zer egin behar dugun Wikipedian, kompetentzia digitaletan agertzen den gauza bat da, jakitea ezagutzea publikazioak nola egiten diren, eta sareko pribatutasuna nola den. Hori agertzen da kurrikulumean, bai? Eta gure sorpresarako, hasi garenean, jakingo duzue, Wikipedian egiten den guztia publikoa dela, eta orduan ikasle asko asaldatzen dira, zaten dutelako, baina nik idatzi duan orduan mundu guztia jakin dezaken nik idatzi duela, eta baina ezke beste plataforma guztietan ere, baina ez dizute erakusten, bai? Eta hori, hau da, lekzio hori, zuk argazki bat igotzen duzunean, mundu guztia dakizu zarela, non egon zaren, noiz egin duzun argazkia, aurrekoan irakasle batek flipatzen zuen exif datuekin. Argazki bat egin eta jartzen duena zehazki zer dutan dagoen, flasha erabili duzuen edo ez, eta ze distantziara zeuden sujetotik, bai? Eta hori publikoa da argazki guztietan. Baina hori, ez bada irakasten, eta ez bada publiko egiten, kriston arazoarekin gaude, gero publikatzen dira eta jende sorpresa eramaten du, eta zergatik zekiten ninen goela hemen, joder, jarri duzulako Instagramen, bai? Eta uste dut hor, badaukagula horregatik lehen esaten nuen, agian ez da inbeste edukiak eta, hau ikasi behar da, baizik eta ikasi zer gertatzen diren gauzak egiten ditugunean, eta horregatik kormebukek dugate arrisku hori. Zuk zer esan izen Sagra? Ez, besterik gabe planteatzen duzun arazoa ez da bakarrik gai honi buruz, da irakaskuntza orokorrean, bai. Orduan uste beste mai zabalago batean, itzin behar dela. Bale, nahi geratzen zaizkit 2 minututxo eta bukaerarako utzitan eukan galdera geratu zait hor motz, ez dakit erantzun ahal izango dugun, baino mai gainean jarriko dut, iruditzen zaidalako foro hontan esan beharra dagoela. Hitz egin dugu kompetentzia digitalez, hitz egin dugu eskoletan nola sartzen den teknologia digitala, baita Wikipediak nola laguntzen duen hontan, baino hitz egin gabe geratu zaigu informatika bera ikasgai bezala, informatika zientzia hori nun geratzen den. Hitz egiten ari gara tresnak erabiltzeaz, baino tresna horiek nola sortzen dira, nola funtzionatzen dute, horrelakorik baldauka kabida eta nola gure hezkuntza sistema honetan gaur egun. Gaur egun informatika lantzen hasten da edo zertxobait bigarren hezkuntzan. Lehen hezkuntzan ez da ezer egiten, baina egun hauek tokatu zait edurne entzutea eta konbentzitu nau horren pixkat, ez? Esan, hau da, ez dakit lehen hezkuntzan informatika sartuzkero, ez dakit zer ikendu beharko genizkioke orduak. Ja berez, nahiko ordu justurekin ibiltzen gea gauza guztiak lantzeko. Baina informatikariaren irudia eta emakumeok bertan dugun jokatu edo ikasgai aukeratzeko edo adibidez iruditu zait oso gauza potentea, ose azkar egiten diren, nola da, rolak, nola bere alaia erabakitzen duten eskek horretarako ez dutela balio, eta bai. Nik informatika, hau da, gauzak nola funtzionatzen duten eta nola egiten diren funtzionaraztea ikastaren alde nago, baina bestetik, eta hau da oso iritzi pertsonala gauza gutxiago ikastaren aldere banago, bai? Hau da, hasierako abiadura horretan, hau da, ez da gauza gehiago sartzea, baizik, eta gauza gutxiago ikastera, baina denbora gehiago dedikatzera, eta agian informatika bada, hau da, nola funtzionatzen duen honek, eta igual eman baritugu 2 urte ikusten nola funtzionatzen duen, bai? Baina horregatik ez dakit zer ikendu, guazen kentzera gauzak, bai, orokorrean. Berez, lehen hezkuntzan ja nahiko gutxi dago, osea da, irakurtzea eta idaztea. Kalkulo pixka bat, eta... Bueno, nik esango nuke ez diogula ezerri kendu behar, eta agian badago kentzeko beharra, hori ere ez dut ukatuko, baino informatikak ez diola lekurik kendu behar ezerri, zeren beste guztiarekin batera ikasi daitekeen zerbait da.
matematikarekin, zientziarekin, guztiarekin informatika baliatu dezakegu eraikitzeko eta eraikitzen dugun horretan ikasi nola funtzionatzen duen atzetik. Orduan, hori ere eztabaidatzeko izango dugu gaur arratsaldean eta baita ere eguerdian izango ditugun saio paraleloetan. Oaintxe kafe txanda daukagu eta bilduko gara berriro 11:20etan. Bai, Predikatzeko adibidekin, ekarritut liburuzka batzuk Wikipedia nola editatu eta Wikipedian irudiak nola igo, bai, utziko ditut hemen aurrean, eta orain kafera zoaztenean, nahi gozue hartu bana, zut iritsiko direla, eta horrela ikasten dugu denok. Mila esker.